Diseinu grafiko ikasketak ditut. Eta ikasketak bukatzear, de hecho, azken proiektua lanean nengoela egin nuen. Berehala egunkarian hasi nintzen lanean, publizitate maketazioan eta abar. Oso gazte hasi nintzen lanean egunkarian, 20 urtekin. 8 urte baino lehentxeago ja, bestelako gogoak edo nahiak edo desirak etorri zitzaizkidan eta eszentzia bat hartu nuen eta Frantziako hegoaldera joan nintzen argazkigintza ikasketa batzuk egitera bai. Artelekura joan nintzen, serigrafia tailer bat egitera. Serigrafia ere diseinu ikasketetan ikasi nuen, baina ere ez nuen zabal jorratu. Eta ni Miskelazula iritsi nintzen artelekutik hain zuzen. Ni lehenengo artelekutik pasean nengoen. Normalean, uda baino lehen jartzen gara pentsatzen datorren urtera begira, zen izango den gure egutegiaren eta gure urte hortako pixka bat hildoa markatuko duen irudia edo. Aurten ikusi genuen datorren urtean, maiatzean hitzak 1000 ale, 1000. Alea argitaratuko du. Eta ideia hori zen nagusia izan behar zuena datorren urteari begira. Zergatik enborra, nahi 1000. Horrek eramantzian nolabait zoitzen adinak milenarioak eta bar, baina oso argi ikusi nuen zuhaitzek bere eraztunetan hitz egiten digute bizi ditu duten horretaz guztiaz, ez? Kasu honetan ze guratxe egin zuen halako urtean, ze lehortea izan zen edo ez, eta orduan badira nolabaiteko hemeroteka bat, ez? Eta hori da nik ikusten dudana hitzan, ez? Bai Bidasoako eta bai Oarsoaldeko herrietako hemeroteka bat gure azkeneko urtetan gertatzen ematen diren gauzen inguruan memoria bat, ez? Ni imaginatzen dut hemendik ez dakitzen bat urtetara norbait jakin nahian ze gertatu zen eta hitza aterako zaio, ez? Orduan nolabait irudikatzen dut hori, hitza da gure herrietako memoria.